Kaixo Joseba, naia naz, honekin nutrizio zentroko nutrizionista, ongi etorri berriz Durangora eta gaur salmonellosiari buruz hitz egingo dugu. Salmonellosia da salmonella bakteriarekin intoxikatzen garenean sortzen den gaixotasuna edo intoxikazioa esaten jakona, ez? Normalean salmonellosia egoten da animalien eta gizakien eta kaketan, ez? Orduan zer gertatzen da guke jaten dugunean elikagai bat kaka horreikin intoxikatuta edo kutsatuta dauena, horre ukitzen dugu probabilitate handiena bakteria hori gure gorputzean sartzeko. Ohikoena danok ezagutzen dugun moduan da arrautza, eta normalean gertatzen da arrautza gordinarekin. Ze gertatzen da guk arrautza hori edo tortilla bat kosinatzen dugunean 75 gradutik gora bakteria hori hil egiten da. Baina, klaro, batzutan gustatzen jaku patata tortilla igual gordinik edo likido gelditzen danean, eta klaro, likido gelditzen dala esan gure dau, ez danean pasau 75 gradu zentigradutik, orduan igual bakteri hori ez da hil. Eta ze gertatzen da, arrautza baten oso ohikoa dala adibidez, oioaren kaka gelditzea bertan oskolan pegauta, eta horrekin gero guk gure platerrera pasatzea kakasatitxo hori eta horrek eramatea salmonella, ez? Gero bai barazkietan eta horrelako produktuetan ondo garbitzen espaldin baditzugu eta gure hortuan animaliak eta baldin badabitz, azkenean bertan izten badituzte bere gorotzak, horrekin ere kutsatu alda eta barazkiak di elikagai bat askotan gordinik jaten dana. Gero bai animali jatorriko elikagaiak, adibidez oilasko haragia, beste haragi batzuk eta euki alda bio bai, baina holan, ohikoena esan aldana da arrautza bera dela. Beroarekin beharreko elikagaiak izango die normalean oskailuan mantendu behar direnak, ez? Adibidez, tortilla bat egiten dugunean, bez badugu momentuan kontsumitu behar, oskailura sartu, bertan 4-8 gradu zentigradotan mantentzeko. Barazkiak bebai, adibidez, hondartzara eramaten dugunean, guk gomendatzen duguna beti da, olako hotzean mantendu beharreko elikagai bat eraman behar bada, oskailutxo bat eramatea, eta bertan mantentzea hartu beharreko temperatura horretan. Ze gertatzen da, salmonellari gustatzen jakola, 5 gradutik 65 gradutako temperatura hori. Orduan, ze gertatzen da, guk hondartzara eramaten baldin badugu elikagai bat, eta elikagai hori baldin badau, bastakit 30 gradu zentigradotan, hor salmonellaren edo bakterio horren askuntza asko handitzen da. Eta guk elikagai hori kontsumitzen dugunean, hasieran salmonella dosi oso txikia baldin bazeukan, golortik 5 ordura oso handia da, eta kutsatzeko probabilitate hori asko handitzen da. Eta ze gertatzen da, etxean egindako maionesekin batez ere. Egiten baldin badugu ensaladilla rusa bat adibidez, eta hori hondartzara eraman eta ez badugu hotzean mantentzen, hor, klaro, arrautzak salmonella baldin badauka, maionesa horrek ere salmonella eukiko dau, guk ordinean jango dugu arrautza hori, eta kutsatzeko probabilitatea asko handitzen da. Hemen daukagu adibidez, arrautza gordina ekiditeko beste alternatiba batzuk, oskailutxo txiki baten prestatutako ensaladak. Gero fruta moztuta eramateak bebai, alternatiba hon bat izan aldie, eta gero ensaladari gehitzeko bebai, poteko lekaleak be eraman aldie, proteina gehitzeko, edo poteko arroz integrala, txia, edo lako zerealak daukaten produktuak, gazpatxoa bebai gure barazki konsumoa handitzeko oso ideia hona izan daiteke, eta gero pikatzeko gauza. Zenario moztua, humusarekin, edo guacamolearekin, edo hartzeko, interesgarria izan alda. Normalean, edozeinek hartu aldau salmonella bakterioa, elikagaietan baldin badau eta elikagai hori kontsumitzen baldin badau, edozeinek hartu aldau, baina eragina ez da berdina izango, adibidez, pertsona zaurgarrienetan, aurretan adibidez, helduetan edo pertsona nagusietan, eta urdunetan bebai. Orduan gomendatzen da adibidez, urdun dauzen emakumeetan bebai, ez hartzea olako pasteurizatu gabeko produkturik, ez arrautza gordinik, maionesa gordinik, eta bakterioekin kutsatuta gonaldalako elikagai hori, ez? Orduan, horrek izango dira orokorrean pertsona zaurgarrienak edo probabilitate handien aukiko dabienak eragin larrienak pairatzeko.
Salmonellosiarekin intoxikatzen garenean sintoma desberdinak izaten ditugu gure gorputzean, ohikoenak izaten die berakoak, gorakoak, azkenean gure gorputza dabilelako ahalegintzen salmonella hori kanporatzen, edo bakteri hori kanporatzen, horregatik bera edo gorantza kanporatzen ditugu likidoak. Gero sukarra bai eukitzen dugu eta holako sintomak izaten dira. Gero pertsona bakoitzaren arabera desberdina izaten da. Pertsona batzuk sukar handiagoak izaten dituzte edo berako handiagoak, beste batzuk gutxiago. Sendatzeko denbora izaten da oso pertsonala. Igual, pertsona baten berako utz baten gelditzen da eta egun baten pasau da, eta beste baten igual 7 eguneko kontua da, eta 7 egun horreitan egon bida ospitalean ingresatuta, ez? Orain badakizkizue salmonelosia ekiditeko hainbat gomendio, eta espero dut baliogarriak izatea. Badakizue egunon gaudean, Durangoko Honekin Nutrizio Zentroan, eta hurrengora arte. Eskerrik asko!